Argiaren podcastak. Beharrezkoak ez diren gauza garestien multzoa da luxua. Aberastasun erakustaldia. Aberatsa zarela erakustea. Aberatsa izateaz harro egotea eta harrokeria hori indartuko duten gauzak egitea. Aberatsa izatea lotuta dago gero eta aberatsagoa izan nahi izatearekin. Aberatsa izateko edozer gauza egiten du jendeak, eta hori ez da zilegi. Aberatsa izatea ez da zilegi, eta aberatsa izan nahi izatea ere ez. Pirritx Porrotx eta Marimototxen Aberatsa naiz kantak honela dio. Aberatsa naiz behin sortu nindutelako. Aberatsa naiz laguna zaitudalako. Aberatsa naiz herri bat badudalako. Eta entenditzen dut jokoa eta metafora. Baina ez gara aberatsak. Oinarrizko eskubideak eta beharrak aseta izatearren, ez gara aberatsak. Ez gara luxuzko bizitzen jabe. Beste batzuek lanik egin ez dezaten egiten dugu lan. Eta ez, ez naiz pentsioak ordaintzeaz ari. Alokairuak ordaintzeaz ari naiz. Eta ez da bidezkoa. Eta gainera haserrenago gaur. Donostian pisu bat eduki eta urterik urte gazte prekarioei alokairua garestitu ahal izatea luxua da. Jartzen duzun prezioa jartzen duzula ere errentaririk faltako ez zaizula jakitea, luxua da. Espekulatzailea izan eta loezinik ez izatea, luxua da. Bueno, ez da luxua. Espekulazioa da. Eta espekulazioaren kontra bagaude, luxuaren kontra ere bagaude. Luxua da gaur mai honetan zuekin egotea. Aberasgarria ere bai. Baina alda ditzagun kontzeptuok, mesedez. Kaixo denoi, ongi etorri, zer moduz? Oso ongi. Ongi, ongi baita ere. Bueno, gaur ikusentzule, entzule edo ikusle meiteok, gaur ekarri dugu beteenera Elena Uriz, eskerrik asko etortzeagatik. Ondo zaude? Oso ondo. Gu oso oso pozi gaude, Gu oso pozi gaude, bai. Nola ez ba. Eta gaur zurekin hitz egingo dugu luxuari buruz, besteak beste. Nagusiki igual. Adibidez. Baina, hori baino lehen, beti aurkezten ditu gure gonbidatuak beraien Wikipedia irakurrita. Eta zuk ere badukazu Wikipedia. Ala diote. Wikipedia. Bale, Elena, zure Wikipediaren arabera, Elena Uriz, Iruñekoa, Nafarroa Garaikoa, 1954an jaioa. Zara, irakasle oia. Hori gero, aizea. Jasta, ja, joditu du. Irakasle oia, abeslaria, dantzaria eta aktorea. Bai. Zarela jartzen du hemen. Bai. Bale, gero, irakasle zarel, garatzen ditu pixkat puntuak. Irakasle bezala aipatzen du hezkuntza maila guztietako irakaslea izan zarela. Batean ezik. Ui, hemen jartzen du lehen hezkuntzatik unibertsitatera. Hori gai. Baina, aurre hezkuntza ez. Ah, bale. Toma. 1976-2010 2010 bitartean. Bai. Urte pila bat. Bai, urte pila bat. Pentsa, gu jaiota ez gaudenetik, gu kasi amarrurte genituen. Pentsatuak eres. Pentsatuak izan eres. dantzari bezala ere esaten du, Becky Siegelekin egiten duzula bai. Dantzan. Nor da hori? Hori da, Nueva Yorken jaio zen emakume bat, koreografa, eta bakarrik esperientzia bat daukat, baina oso esperientzia polita. Hori jartzen bera, du, bai. Bueno, ez daki kontatu behar dudan. Bai, bai, kontatu, bai. Kontatu. Zu kontatu nahi duzu guztia, eh? Gaur hiru orduko programa bada ere ongi egongo da. Izan zen, Donostiako talde baten proiektua, ados taldea,
bai. Izango da. Garbi Losada eta bai. Vitoria. Eta hitz egin zuten koreografa horrekin. Eta montatu zuten espektakuloari esan zioten, izen ama zioten, El baile de los años. Tartean, bildu gintuzten persona desberdin asko, bazegoen talde bat, 20 urte oraindik ez zituztenak, baina bazegoen eskatu bat 9 urte eta zaharrena 18, adibidez. Gero, beste talde bat, ja, heldua zirena, 40 urte ingurukoak. Hoiek profesionalak, bai, aktoreak eta dantzariak ere. Eta gero, 9 aitona mona. Ah, bitu. Bai, ni oraindik izango nituen 76 urte edo, baina bazegoen bat, 80 baino gehiago zeukana. Eta aukeratu zuten musika oso desberdinak ziren, bazen Tchaikovsky, Mozart edo Aretha Franklin edo Juan Luis Guerra edo eta oso esperientzia polita. Ke guai. Gero euskararen atal bat ere badaukazu eta kontatzen du hemen jartzen du bi semeren ama zela ikastolan sartzea erabaki zuen haiei laguntzeko. Eta Arturo Campion euskaltegian euskara ikasten hasi zen 34 urterekin. Bai, egia da. Egia. Ordura arte... Nire familian inork ez zuen euskara egiten. Egal nire amonak esaten zuen koge la mandarra, edo egun batean nire amak esan zidan moldagaitz, ari nintzenean kroketak egiten. Eta esaten nuen baina, nondik atera du, emakumean ekau? Baina, bai. Wow. Bai. Eta gero aktore bezala ere kontatzen du probatzeko konbentzitu zintuen lagun bati eskerrasi zinela eta arrezkero hainbat filmetan hartu duzula parte. Bueno, esan behar da 1900 eta 84an eta zio pelikulan parte hartu noela. Bai. Bai. Eta hori bai izan zela munduko kasualitaterik handiena. Nik ez nuen pensatzen. Nola pensatu behar nuen, iruse me bali manituen etxetik kanpolan egiten manuen, eta etxekoa egiten manuen. Bai. Baina, askotan esan dut, bizitzan neri, ekarri didana nik hartu dudala. Eta izan zen kausalitate bat, Montxarmendariz ari zela, ama, eta zoren amaren papera egiteko emakume bat bilatzen, ezin aurkituz, eta egun batean, bere kuñatu batek nire nahiari komentatu zion, eta zakizera, eta nire nahiak esan omen zion. Pues mira, si quieres venir a mi casa, mi mujer, bueno, bizi naiz familiaren etxe batean, horrelau familia bizi garela, eta esan zion, pues, mi mujer, mi hermana, mi otra hermana, están en esa edad que busca Moncho, si quieres decirle que venga, eta horrela. Eta horrela, si zinen. Horrela. Begira. Behitu, hemen adiez, gero badago egin dituzun lanen zerrenda bat, eta oso kuriosoa da, zedago, Tasio, 1984koa, bai. Eta gero ia, urrengo zinema lana, Wikipediaren arabera ia, 2010tik aurrera. Claro. Ni irakaslea izan naiz, eta hori izan da gehien gustatu zaidana, mundu honetan, irakaskuntza. Bai. Eta tasurera izan zen, pues, inpaz, hor momentu bat. Eta hori bukatu zenean, jarraitu nuen ikastola lan egiten, latasia esaten zidaten irakaslea. Claro, irakaslea jartzen ezken izan. Bai, ez zuten txarrena jarri. Latasi. Bai, eta ja gero jubilatu arte jarraitu nuen ikastola lanean. Vale. Ba hori agertzen da, eta gero ia 2012an agertzen da Bodas de Sangre antzerkian parte hartu zen duela. Bai, asuntoa izan zen, 60 urterekin hartu nuela kontrato de relevo izenekoa. Bai. Orduan ikastolan egiten nuen, baina haiekin adostu nintzen ni lan egingo nuela. Urritik maiatza arte, astean egun bat. Mm? Niretzako, vale. Genial. Genial, bai. Ba, aste guztietan ba, nituelako 6 egun jai. Claro. Eta kamioneta bat, eta senarra jubilatua. Orduan, ibiltzen ginen hemendikara. Claro. Oso ondo.
Eta garai horretan, lagun batek, gaztolako lagun batek esan zidan, txika, no te gusta cantar, y digo, sí, pero con esta voz a terciopelada ya me dirás tú. No, pero tienes oído, creo que en noviembre, txika, apúntate. Eta sartu nintzen, atarrabian dagoen abezbatza batean. Bai, atarrabia abezbatza izenekoa. Bye. Bertan, abeslari batek egiten zuen ere antzerkia. Eta montatu nahi zuten Bodas de Sangre. Eta proposatu zidan, Melena, yo creo que tú podías hacer el papel de la suegra en Bodas de Sangre. Pues bueno, pues probatuko vale. Dut. Han sartu nintzen eta jarraitzen du talde horretan. Beira. Eta talde horretan bazegoen kide bat agentzia de casting jarri zuena. Claro. Eta vale, hortik iritsi zinen beste leku batzuetara. Claro, bera fitxatu gintuen horra bezbatzen eta antzerkian gebunden guztiak bere base claro, datos claro, horretan eta hortik. Osa, zure karreraren astapena beti da norbaitek esatea. Da dengo bazen hau, eta zuk. Bueno, bai. Bai, eta hasio egiteko nik esaten nuen, estás loco, pero que dices yo, película, pero que no, pero dejadme, o sea. Eta azkenean begira nola bukatu duzu. Bai. Ba, hori dago, dantzaren alderdia eta horrelako pila bat, eta gero dago, beste apartado txoa, ja Wikipedia bukatzeko, familia izena duena, eta jartzen dizu. Senitartekoak ditu Urizpi, aizpa feministak, antifrankistak eta errepublikazaleak. Bai. Eta aipatzen du zuretzat hauek hau zela Berlinen bizi zen izeba zela zuretzat. Bai. Eta gerora jakin duzula eta eske bueno, ni miresten ditut bi izebaiek. Izan ziren hori Franco, bueno, errepublikanak lehenengo maisuak. Bai. Batek zuzendu zuen magisteritza eskola Lleidan. Eta Lleidan duela demora askotik badu kalea. Abai, eh? Bai. Eta hoiek beka izan zuten, Suizan egon ziren, Italian ere, eta ekarri zuten Espainiara, pues nik ez dakize Freinet, Sistema, Montessori ez dakidea, bueno, berrikuntzan diek. Berrikuntzak. Bai. Eta berrikuntza impotentea ziren magisteritza eskolan, Lleidako magisteritza eskolan jarri zutenak, eta orduan horko apespikua haiekin aserratu zela asko eta adostu zengo las fuerzas vivas eta orduan kanporatu zuten magisteritza eskolatik urte baterako porque inducía a la promiscuidad sí, porque les sacaba de excursión porque prohibían los castigos corporales porque alegría, les llevaba al campo zelako. Porque no sé qué. Eta horrek izan zuen errazio bat un intelektual eta gente importantea sinatu zuen horren kontra, baina urte bat ostra. Egon zen hortin campo. Ba, onena, eh? Gero errepublika garaian, claro, pues hor izan ziren uste UGT-en militanteak izan zirela, bat eskondu zen horko UGT-eko bueno, nagusi batekin, Antonio Sese, gero hila izan zela, tiroteatua, eta ibili ziren pues, errepublikaren alde lan egiten, baina gero ieslariak. Eta Frantziara iritsi zirenean, hor laguntza ematen zieten refugiatu guziei, baina karo gero, Frantzian el gobierno de Vichy eta nola baiteko adostasun batera iritsi ziren naziekin eta kanporatu zituzten Frantziatik ere. Azkenean bukatu zuten ekialdeko Alemanian, baina izan ziren hor ere sortzaileak en el Movimiento Internacional de Mujeres eta, bueno, joder, bai, referente batzuk. Ez zirela edo nor, esango dugu, osea. Ez, ez. Ke guai. Ze ona. Kompromiso handikoak. Ba, zure Wikipediarekin ikasi gu zuri buruzko gauza pila bat. Eta zutaz aparteko gauza pila bat ere, bai. Hor agertzen denaz gain jarriko zenuke beste zerbait zure Wikipedian? Zerbait falta da?
Ezakit. Gauza asko, segura. Nahiko gauza faltako dira, baina... Baina, bueno, gainetik ezagutzeko nahikoa. Hori da. Bale, ba, pixka bat aurrera egingo dugu bixi-bixi, ja zure ibilbideaz eta itzegin dugu, guk ezagutzen zaitugu bat ez ere zinematik, guk geuk. Mm. Iratitik, iratin luxa zinen, horregatik zatoz luxuari buruz zitera. Horrela izan behar zein. Txistea hoa geneukan espaldi. Ja, ja. Ez, Googleen idazten duzu Elena Uriz, eta Wikipediaren ondoren agertzen den lehenengo gauza da, elkarrizketa bat jartzen duena, Diario de Navarrakoa. Mm. Izenburua titularra da. Elena Uriz, filmazioetako iruindar amona gaztea. Hori zara? Zer da gaztea izatea, hori izango zen galdera. Hori da galdera. Nik ez dakit, ni larrogei urte ditut. Orduan, adinez naiz gaztea. Gaztea baldin bada biziri sentitzea gaztea naiz. Filmazioetan bazara, hori, iruinda Ramona gaztea ezakit. Zuka laitzen dituzu filmazioak eta pegatzen dizu apurat. Pegatzen dizu pixka bat, ambiente txoa jartzeak. Bai. Vale, bestea deskubritu ia parte hau edukatzeko, webgune bat ere badaukazula, onena, elenauriz.com. Eta hor... Ni baino gehiago da, zure. Eta horra gertzen dira zuri buruzko gauza batzuk, hori Atarrabiako koroan abesten duzula, dantza egiten duzula, dago esaldi bat... Markatu, dantzarena bakarrik episodio bat izan zen, bueno, baina egiten duzu. Ez du jarraitu egiten. Bada ez bada ez dugu musika jarriko? Hori beste, ba! Bai, bai. Igual jarriko dugu. Igual gero jarriko dugu. Ez. Hor, esaldi badago zure webunean dioena. Jubilatu nintzenetik nire afizioak lantzen aritzen naiz. Koro batean abesten dut eta zinema, antzerkia eta dantza ikusten eta egiten ditut. Bai. Hau pixka bat, gaurko gaiarekin eta lotuta pixka bat horra sartzen hasteko. Luxu bada zuretzat, gauza hauek egin ahal izatea, horrela bizi ahal izatea. Ni erabiliko nuke nitze izango zen privilegiatua. Hori da privilegio. Privilegiatua sentitzen naiz, bai. Egiten dudalako, aukera dudalako egiteko gustokoa ditudan gauzak. Eta hori privilegio, lujo da. Bai. Horretan pasatzen duzu horrentxe bertan zure eguneroko bizitza. Zertan, bai. Zertan aritzen zara? Bueno, beste bizaletazun ere, ba, dituzu horra agertzen ez direnak. Bueno, ez dakitagien, bai. Bai, agertzen dira, jartzen zuen webunean, igeri egiten duzula eta bizikletan ibiltzen zarela, ere, bai. Eta falta da horreindik beste bat. Zein. Nire txondoan badaukat baratza. Hala. Eta baratzan ibiltzea, lan egitea, gusten zait izugarri. Ez gainera, baratzen egotea bada, keskatua nagoenean edo minduta ez dakiz zergatik edo rollo txar batean baldibanago baratzera joan, hor jorratzen egone belar txarrak entzen eta hori buruti joaten zait. Ba ez, buruko belar txarrak ere kentzen dituz. Hori da. Bai. Igeri egiten ari naizenean antzeko parezidu ere, pasatzen zait. Hori zuk ere egiten duzu, ez? Bai. Pistinara joaten zara zuere. Bizikletan gainera. Bizikletan zuere. Pertsona bera zarete. Bai. Eta bizikletari biltzea, pues beste, ez dakit, askatasuna ematen digun, ez da? Bai. Bizikleta oso ondo dago, ze gutxiago nekatzen zara eta azkarrago joaten zara. Bueno, gutxiago nekatua, elektrika erosi nubelako duen. Laurte! Alere, luxua! Pedaleatu behar da. Bizikleta ez da bilbakarrik. Ez da bilbakarrik, eman behar dago. Eta aldapa gora joaten zarenean, eman behar zaio. Ez dugu ukatzen hori. Ez dugu borrokatu, ez dugu egingoa ez da karrera bat zure kontra bizikletan. 5.000 kilometro egin ditu dia. Guk inoiz inola ez ditugu egin. Nirearekin. Wow. Asi. 5.000 kilometro. Lau urtetan. 5.000 urtetan. 5 urtetan. 1.000 kilometro urteko. Bai. Ongi dago. Bai. Media egoki bat. 5.000 kilometro. Hori bai laguntzarekin. Nik enuke egiko, laguntzarekin. 5.000 kilometro zenbada, hemendik nora iristen zara 5.000 kilometro? Bos aldiz kadizera ino.
Eh? Ah, baizea! Ah, nik uste nuen emendik iruñ... Ah, ez, karo, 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 karo. Emendik iruñera... Ez dakit ez zer, ez dakit ez zer kilometro iguruz. Ba hori, emendik aizera bost aldiz. Kadizera bost aldiz. Claro. Tita, mila kilometro da emendik aizera. Bueno, gutxi gara bera, Ba, urtean viajetxo bat, kadizera. Claro, abio ya moldatu. Ta bizikleta ez zaizu apurtu, hainbeste kilometroan. Emendik ez. Joder. Zaintzen dut. Hombre, yeah, eskerrak. Baitu ba, datu honekin, igual pasatuko gara. Galderetara. Galdera errandoma. Bueno, orduan, Elena, lehen ere komentatu dizu, orain egingo ditugu galdera batzuk, orokorrak ez daukatenak zentzu handiegirik bizitzarekin, baina bueno, beti balio digute. Orduan, lehenengo eta baina esan behar dugu, asko esan ditugu ja da, nire ustez? Baina zure bizitzako datu bat. Datu random bat. Datu random bat, zure bizitzakoa. Lotxatia nintzela. Zinela. Zinela, noski. Ja. Noiz arte? Egi borbila. Irakaskuntza sartu nintzenean, ni gurasoen aurrean hitz egin behar nuenean, oso gaizki pasatzen nuen. Baina igual horren esker, pizkanaka, joan nintzen eskatzen. Baina kostatzen zizadan pila bat, hitz egitea, nire gauza kontatzea, adibidez, kuadrilla mailan, Bai, Nire barruko gauzak eta kontatzea, hitz egiten nuen oso gutxi. Horren konpensatzen nahi naiz. Eta begira non bukatu duzun. Konpensatzen. Horren bosteun kilometro hitz, edo, oza. Bos mila. Gu pentsatu dugu beste bat, bueno, zu kontatu diguztu, baina bagenekien begiratu dugulako, eta da, 80 urte bai, baina Instagrama ere bai. Bai. Egin zizutela. Eta erabiltzen duzula ordutik. Bueno, a ber, neguan egin nuen antzelan bat, eta bertan bat zeuden bi mutil gazte, 16 eta 18 urtekoak edo, haiekin, bueno, asko hitz egin nuen, oso ondo eramaten genuen elkar, eta orduan haiek esan zeaten, jo, Elena, tu dira zuten en Instagram. Eta ni, saretan eta hori, ez nuen gustoko. Ba, ez kene esan nien, ala, pues, si queréis, me metéis, yo no sé. Eta orduan egin zidatu, pues, egin behar dena, horregoteko. Eta esan zidaten, nigo behar nituela argazkiak, ba, así que, egun batean, jarri nintzen ikusten, nire albunetan eta argazki politak, eta segidan zen basartu dituen. Gero, haiek ez aziaten ez, Elena, tantaka, egin behar zen, gaur bat, urrengo astean beste bat, eta ez dakiz ez. Ez, ongi. Oso ondo. Ez ari. Beste bat, nik esango dut, vale. Egin nintzen duela pelikula bat Wes Andersonekin, edo esaten bai. Bezala, ez da? Bai. Nola izan da du? Asteroide City. Wow, inglesez? Bai, baina nik ez nuen hitz egiten. Bai, bai. Bueno, egin zenuen ezakitzen magarren mendeko euskara baita ere beste bat. Bueno, bai, baina... Utsi esaten Wes Anderson pelikula horretan, zerratu nintzela bizirik, berarekin. Mala hostia. Berarekin, sistemarekin, jerarkiarekin, diruarekin, hor diru pila bat, baina hemen amerikarrak, hemen amerikarrak ez garenok, eta ezin duzu ez da pisik egin, haiek egiten duten tokian. Wow. Eta eszena bat grabatu eta esaten ziguten, pasat por aquí, eta bestea pasat por aquí, eta Tom Hanks ondoan egon, baina debekatua neukan begiratzea, eta la Scarlett no sé qué... Bueno, es que izenekin oso txarra naiz. Aquí jende oso Johansson. Importante... Ori. Johansson, Scarlett Johansson. Pues nada, o sea... Hola, Dano! Bi mundo! Bi mundo. Oso ongi ordaindu ninduten, baina... Baina gaiztoak. Aserraturazi. Izugarri. Buf. Luxua. Zuk ba daukazu datu random Bai, bueno, egia da, ez, izango zarela Euskal Aktore bakarrenetarikoa. Guk dakigunez.
Etzarena goen kalen agertu? Ala agertu zara? Agertu ez da ikusi ere ez. Zertarako, total, hain luzean, no. Getxapa. Naiz oso telebista zalea. Obeto bizikleta eta hortua. Eta... Ja, txarrena da, bueno, egunean zer gauzasko ditutu den, ez izango da horregatik. Ja, gabean, igual ni pizten du telebista, pues, marretan amarterrietan eta lokartzen naiz berehala. Oso ondo da. Hombre, es que 5000 kilometro bizikletan egin eta gero, ba, normal. Egun batean ez dut egiten 5000, eh? Espero dut, Elena, espero. No, bueno, egia da, ez du telebista esko ikusten. Ongi. Oso ondo. Bueno, bai, jazta, ez? Bai, urrengoa. Zain urtaro zara, Elena, zure ustez? Pues ez dakit. Udazkena edo... edo... Eguberriko. Udaberria. No. Udaberria, negua. Negua. No, udaberria. Udaberria. Nire ustez udaberria gehiago. Udaberria ere bai. Nire ustez bi parteak edukiko dituzu. Ez dakit, ez dakit. Bai, ados. Eta gero, horoskopoko zezen usara? Tauro, predestinatua. Hemen, aipatuko dugu, zuk sartzen baduzu, Elena Uriz interneten, ateratzen zaizula, bere jaioteguna, dela urtarriaren bata. Mereziko luke, bai, delako urtearen erregina. Da, Tauro, ez da, maiatza hogeikoa. Maiatza hogeikoa. Orduan, ez fidatu beti internetekin. Gu fidatu gara eta akatsagen dugu. Tauro, pegatzen dizu. Edurne bezala. Bale, beste galdera bat. Inoiz kontsumitu edo egin edo eduki duzuen eliteko luxu bat. Nik behin januen ostra bat. Nik ere baita ez zaidan gustatu. Neri ez zain beste. Da itxaso egi bezala. Itxasoa jatea, ke asko. Metafora bezala, bueno. Ondo, baina ez dago hain, bueno, ezakit. Ni jarri dut, oianra gu montatu ginela Venezian gondola batean. Amonarekin. Luxua hori ere. Luxua? Luxua. Bueno, nire luxu izan da nire bideiatzeko modua. Bete kamioneta zibili naiz, eta adibidez Marrokosera egin genuen bideia, luxu bat izan zen. Kamionetan? Kamionetas. Eta itxaso? A ver, ferriak, maitia? Anda, txikito! Ez dauka, kamioneta egan ari bat. Vale. Eldu ziren hona, eta zazuten orain nire di joango gara. Vale, flipatu dut, osea... Ez que alko da buelta eman, bestaldetik, pentsatu dut hori gintzuela. Baina beti ere pasatu behar. Bueno, bai, itxoin. A ver, esken nik ez dakit ezer. Munduari huelta oso eman eta gero, bai. Ez jakin bat naiz, barkatu. Jarraitu aurrera. Niri apuntatu didate hemen, anerrek daizak, ez dakit niretzako den luxua edo gure etxe jabeentzat, baina Donostian bizitzea. Bale. Orain, hiru aukera. Aukeratu behar da derrigorrez bat. Zure bizilaguna, parez kon parez, izatea, dultzainero esperto bat, biolin ikasle bat, edo trikitixa ikasle bat. Etxatik joatea, Nik trikitixa ikaslea. Ez que dultzainin soportabela. Nik biolin ikaslea nahiago dut, bai. Biolina gaizki jota oso ezki sondatzen du. Tripas de gato. Ja, baina trikitisa hor... Igual ni zurekin bat egiten dut. Ez que dena dira txarrak, eh? Aberta gaina, dultzainerok badak ijotzen, ez? Bai. Claro, baina... Baina ez que ondo jota ere... Ja. Bueno, sin más. Nik igual biolina dut ere. Nahiago dut gorra izan. Bale. Kontsumituko edo, bueno, izango ez zenuketen luxu bat. Ba, nik asko, ba, bitxiak eta horrelako gauzak. Ba, nik bitxiak segun zer... A ber, bitxiak, baina nahi, oza, berdin zait izatea plastikozkoa edo diamante, nahi nukero, gastatuko diru horretan. Nik egia esan... Baina, merkea balitzere, adibidez, nik Dubaira bidaia bat, aspergarri izango da.
Osa, ze egiten duzu, espertu. Ni gauza asko la dintzen. Kabiarra, ze itxusiak, ematen du kanikak jaten ari zaren. Osa, bizu joan inoiz. Baina ez... Baina hori da purrea garelako. Ematen dute kanika batzuk. Ezakit, kabiar bat. Ezakit, komo nik enituzken nahi auki ezakitzen bat etxe. Espekulatzeko ez da ere, ezakit. Bari, guagaldela txarra zen. Bueno. Ezakit. Bai, batez ere bagauza asko ditugulako nahi, ez? Bai. Beste galdera bat egingo dugu, hau erantzut dezakeguna. Zein da zuen ustez munduko fruta honena? Nik hau lenguan beste podcast batean entzunuen. Platanoa, formatuz eta dena, dator envoltorio batekin. Baina platanoa jaten aspertzen zara, lo he dicho. Platanoa da... Basikoa beti ondo dator. Platanoaren testura da askerosoa. Beti ondo dator platanoa. Neri gustatzen zait. Gustatzen zait, baina onena. Jan behar dut beti hori tartean. Platanoa? Claro. Nola? Aplastatzen duzu? Ni posgerrakoa naiz. Eta hori izan zen askotan berendatzeko. Askotan ez. Momento berezietan berendatzeko maten zigutena. Platanoa hori tartean. Eta orduan hori tartean jateken. Baina ez duzu jan inoiz tostada baten... Beste zerbait, ba igual, kakahuete, krema, eta gero platanoa gainetik, superona dago. Dena den niretzako, laranja onena. Niretzako ere bai. Baina usaina, eskuak nora uzten dizkizun. Hombre, txiko, baduzu garbitzeko ura. Ja, baina, zuritzeko mandarina bat asko zerrazagoa da, naranja bat baino. Basikoetan, esango dugu, sagarra ondo dagoela. Ez duzulako, ez duzulako azarrak azalak endu behar, ona dagoen ondo dagoelako sagar motazko daudelako. Baina nire favoritoa da, eta platanoa baita ere, metia. Fruta guztiak dira debora guztian zapore, janari guztiak dira debora guztian zapore, zapore iguala. Nire favoritoa da piña. Bale, balio ditere bai. Nerea ala ere naranja. Ados nago, Ni oso fruta zalean aiz jaten dut asko. Eta askotan denetari. Baina laranja bezala... Ah, gero gereziak superkukiak dira. Que mona. Baina dira laxanteak. Kukiak, luxo, luxo, luxo. Ja, bai, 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 bai. Horain garen gaude, baina... Baina monizimaz. Ze politakor. Oi, zintzilik. Bueno, pasatuko gara fruten galdera sakon honetatik. Boligrafo urdina edo beltza? Beltza. Beltza, nik urdina. Berdin zait. Berdea ere. Moria. Ezkuntza baina positiboa, berdea. Bueno, igeri egitea gustatzen zaizulako. Igeri lekuan edo hondartzan? Igeri lekuan. Nik ere igeri lekuan ze hondartzan ez dakit igeri egitea. Nik hondartzan egote gustatzen zaiz, ba, lagunen artean edo nire bilobekin joaten banaiz, eta olatua balima daude are gehiago. Saltatzen, jolasten eta horrela egoteko, baina igeri egiteko piztiratzen. Ah, eske niri igeri egiteagatik ez gustatzen, baina hondartza dibertsio bat iruditzen zait, olatua jetzi. Ari gara igeri egitea zen. Ja, baina igeri eske ez dut egiten ez baten ez beste. Orduan ez badakizu? Bai, badaki. Naiz kostakoa. Hau pasarau, zonena, hau pasautza. Hombre, izan nintzen Zarauzko igeriketa klubean iritsi nintzen dortokara. Ez dakizu horrek zer esan nahi. Eta emaliak. Ola garrora iritsin. Bueno, anerro baltzegu. Tazken galdera. Eguneko menuan, aukera jartzen dutenea, kafea edo postrea, ez kafea eta postrea, aukera dagoenean, prezio berdinera, kafea edo postrea, zer aukeratzen duzue? Nik kafea. Nik 100% postrea. Nik postrea, garestiagoa da eta berdina balioa du. Ei, nire problema da, ez nahi zelago zuzalea. Ordan, azten direnean, flande, arroz con leche, natillas de no se que, tarta de no se cuantos. Baina, Elena. Eta fruta? Baina, laranja bat eskainiko balizute? Bai, ordan hartuko nuke, laranja, seguro. Vale, bueno. Bai, jazta, laranja munduko fruta honena. Erabakita gelditzen da, Elenak izan badu, danok hau desegon behar gara, derrigorrez. Venga, naranja. Bueno, orduan, luxura bueltatu, zorrela, zer gertatu izan ez baritzu ezera denbora honetan. Sanduzu privilegio bat dela zuretzat,
luxu bat deituko diogu, baina bueno, privilegioa, gustoko duzuna eginez bizializatea zure kasuan. Eta bueno, nik uste dut guztiontzat dela hori privilegio bat eta luxu bat, ez? Nahi dugun hori eginal izatea. Baina luxura joan da zuzenkiago, zerekin lotzen duzu ezuek luxua edo luxua esaten dizuedanean, zer da burura etortzen zaizuena, zer kontzepturekin lotzen duzuen? Osa nahi dut, nik adibidez nire buruan urrea, terziopelo, horrelako gauzak. Arribitxeak, ez? Daude? Ni denbora libre izateari. Bai, eske hori oso importantea. Nik luxua horrela kontzeptu bezala lotzen dut kapritxoarekin, daulako kontzeptuekin. Eske lotuta daude, eh? Abariziarekin pixka bat, ez dakit abarizia esaten den, baina horrela gehiegikeria nahi bat bezala. Osa, hori etortzen zait burura luxua entzuna. Bai, ez, lehen, osa, nik hasieran eman duan definizioa usot Wikipediakoa edo zela, eta hori zen. Bai, edo estegikoa izango da. Beharrezkoak ez diren gauza garestien multzoa. Ez, como a priori beharrez duzuna, baina, osa, askotan lotzen dela gauza materialik, baina nia duz nagoelenarekin, berez, denbora da daukagun baliabide preziatuena. Torriko da hori gero, badaukatela hemen gidoian nik, hombre, que me pilláis. Bueno, Wikipedian, haren arabera, nire informazio itorri nagusia dena, luxua da, beharrezko prestazio ez gainera, ezaugarri bereziak eta apartak dituzten ondasun, produktu eta zerbitzuen multzoa. Oroar, desiragarriak direnak, alegera ditugunak, eta prezio altua dituztenak, kasualitatea. Luxuzko kontsumo eta bizimodua moralki egokia den gai eztabaidatua da. Ez da. Aizu, Oiana, utzi bukatzen? Wikipedia da, Oiana. Batzuen, Batzuen ustez, bizetarekin, luxua ongi egiten diren produktuak eta zerbitzuak diren bitartean, beste batzuentzat, guretzat, nabarmenkeria eta apaltasun bertutearen aurkako joera da. Oso luzea, eta total, ez zerrez esateko. Bakarrik ikuspegi materialetik ikusia dago hori. Era bat. Orduan, niretzako luxua dena hor ez dago. Egia da. Era bat. Orduan, luxua da, gauza materialetara joan gabe, oinarrizko beharretatik haratago dauden gauzak izatea, ez? Izan nahi dut. Ez da oinarrizko behar bat, ez dakizen bat denbora libre izatea, oinarrizko beharra, ez da oinarrizko behar bat urrea izatea, nahi duzun beste janari izatea, ez? Oinarrizko beharrak, bueno, zalantzagarria zer den oinarrizko behar bat, ere bai. Baina, bueno, hori, osea, luxua zer den jakiteak ekartzen du oinarrizko beharra zer den definitzeak, ere bai. Bai, kontrako tasun batean defini daitezke, ez? Osea, adibidez, zuk aipatu zulen Elena, ez? Zuretzako kamionetan bidaiatzea izan dela luxu bat zure bizitzan, evidentemente, alko zeinateke denbora guztian Iruñan bizi eta ez bidaiatu, osea, bizi oinarri, osea, bizitzeko beharrezkoak diren gauza minimoetara joaten bagara, baina luxu hori eduki duzu eta luxu hori ezak beharrezkoa den zerbait. Orain, gauza batzuk dira, osea, uste dut luxuen artean ere badagoela kategorizazio hori, bat, ez dela gauza, bera, abioian 1000 euro pagatuta joatea ez dakit nora, edo joatea zure kamionetan, ez? Bai, esa hori da, esa. Bueno. Zer gatik iruditza ezkigun privilegioak edo luxuak guk egin nahi ditugun gauzak egitea, ez? Zer gatik den guretzat oinarrezkoa den zerbait. A ber, eta gero zer nahi dugu, ne? Osea, hori ere super planteat. Osa, esan nahi dut, ematen du como super jap flagurra bezala da, plan, nahi duguna egin behar dugu, bueno, segun zer nahi duzun. Osa... Hombre, claro. Hombre, claro. Ni dena den itzultzen naiz nire plano. Oso ondo, beti. Nire plano da, adibidez, lagun asko izatea, maitatua sentitzea, hori niretzako luxuerik handiena. Bai. Jende gutxi igual esan dezake oso maitatua sentitzen dela, bai. Lagun pila bat duela. Hori lujo bat da. Ba, bai. Bai.
Bai. Eta, pues nik ezakit. Eta denbora, aipatu. Hori da, lehen aipatzen ari ginena, denbora eta gehien bat, gaur egungo joera, bueno, gizarte kapitalista daukan joera azeleratuan, ez, badela nahiko lujo denbora, denbora librea izatea, zuk esan duzun bezala, edo denbora izatea, nahi dugun hori egin ahal izateko. Uh-huh. Eta, hor daukat, zuretzeko galdera bat Elena, aber zer iruditzen zaizun, eh? Baina, claro, jende guztia komentatzen du. Jubilatzen zarenean, daukazula benetan, ez? Denbora librea, nahi duzun hori egiteko, eta uh-huh. zuk, jubilatu zinenean, egin dituzu, ba, bueno, pelikulak, antzerkiak, eta orduan, ba, esan daiteke, jendearentzako momentu lasai batean edo denbora hartu jendeen gehienak denbora hartzen duen momentu batean zuk erabaki duzula beste gauza batzuk ere egitea. Badirudi kontraesan bat dela. Bai. Ni lehenengo gunean goizeko maiketan Gaztelu plazan, Iruñan Gazteluko plazan aurkitu nuenean ere burua esan nuen hau lujo. Nera malako 40 ez dakizen bat urte ordu horretan lanean egon. Eta niretzat erlojurik gabe, nik endo nuen erlojua, jubilatu nintzen egune. Erlojurik gabe egotea, eta hori, goiz erdian Gaztelu plazan egotea, izan zen niretzat, increíble. Claro, segun nolakoa zaren edo zer, temperamento edo zer, nahiak edo zer, nik ez dut nire burua ikusten naiz eta denbora libre asko izan eta irakurle amorratua izan ere, nik ez dut nire burua ikusten sofa batean edo besalki batean irakurtzen. Egon, ez, claro. Ez que hori, edo jendearekin ez egoten. Yeah. Nire jendea behar dut. Jendeak niri laguntza ematen dit eta poza ematen dit. Orduan, karo, denbora libre asko, baina orduan aukeratu nituen, gustoka nituen ekintzak. Eta bai esaten diatela, Elena, pues no estás estresada. Digo, es que a mí lo que me gusta no me estresa. Vale. O sea, nekatua, igual sentitzen naiz, zarra naizelako, baina aurrera. Vale. Vale. Eta luxuarekin amaitzeko. Claro, esan dugu, luxua dela nolabait gehiengoarentzat lorrezina den hori, ez? Edo, bueno, izatea arraroa den zerbait, orduan. Claro, luxuzkoa den gauza bat, normalizatzen denean, alegia, luxua demokratizatzen denean, ja ez da luxua. Ez, eta hor, komentatzen genuen erketa biok, pixka bat, angulen adibidea, nola. Bueno, hau igabagien da kontrakoa, ez? Baina garai batean, angulak zirela langileen janaria, gure amonak kontatzen du, berak behin afari bat izan zuela jende pila batekin eta angula pila bat zeudela afaltzeko, eta berari hainbesteko nazka ematen ziotela angulek, arrautza prejitu bat afaldu zuela. Hori beti kontatzen du gure amonak. Eta, klaro, gaur egun kontrakoa da, ez? Eta berdina gertatzen da alderantziz. Luxuzkoa denean, ez dakit, jende baten, oza, ez dakit, bueno, ulertu da, no? Bai, sin más, nik uste hornek daukala luxuaren kontzeptuaren ulertze bat testu inguruaren araberako, alegia, luxuzko artikuluak eta luxuzko gauzak ez dira luxuzko beraien baitan. Bai, adibide bat da hegazkinan bidaiatzearena. Ez, garai batean bazen luxu bat edo oso jende konkretuak egin zezakeen zerbait, eta gaur egun existitzen dira mota guztietako aerolineak, eta bada demokratizatu den zerbait, eta joan zaitezkela 20 euroan Mallorcara, oso problematikoa da, ez joan Mallorcara oporretan, eta Donostira ere ez etorri, baina zena dut, bada demokratizatu den luxu bat, ez, kasu adibidez, adibide bat ematearen. Bai, eta hori, badirudiela luxuzko gauzak luxuzko direla, eta luxuzko direla betirako, eta ez luxuzko gauzak luxu dira, edo gutxi haudelako, edo seguruenik eskura gaiztu zaizkiolako jende pila bati, debekatu direlako, ezinezkotu direlako jende pila batentzat. Mm-hmm. Alegia, ba, bueno, hori, gauza batzuk, osea, luxuak luxu dira,
bakarrik batzuen eskuetan daudelako. Bai, eta norren gu eta zertaz ari garen, zaten claro, gurean demokratizatzen dela zerbait ere. Claro, claro. Gu Europarra garela eta txuria garela eta izan nahi dut guretzat ez dela luxua, ez dakit, poltsikoan denei eramatea, baina jende bat entzako... Normala eta zapaltzailea inkluso. Baina, eta bada, eh? Bai, baina jende bat entzat deneia izatea bera luxua da, egunero janal izatea jende bat entzat luxua da. Ura etxera iristea. Hori komentatzen genuen atzo. Etxe bizitza bat edukitza. Etxe bizitza duin bat izatea. Ez? Osa, hori, luxua... Pixka bat ulertzeko luxua hori, testu inguruaren araberako bai. Dela era. Bai, edo ez dakit, kaletik lasai joan alizatea. Boterea izatea bilera batean zuk daukazun iritzea eman alizateko epaitua izango zarela jakin gabe. Ez dakit, joan alizatea telebistara mongolioarena egiteara zure ideologia nazkagarriarekin. Ui, zergatik esan dut. Zara ba, serre egongo. Ai, ama. Vale. Ea, ba, venga, jolaztera. Orduan, hau egin da jolaztera pasako gara, ez da, tita. Vale, jolaz ba pentsatu dugu, Aizak eta biok prestatu dugu, izena duena jolasak luxuzko enpresa edo anerreta izea. Basikamente, aipatuko ditugu, aterako ditugu luxuzko produktu batzuk, aipatuko ditugu, izan daitezkeenak errealak, edo aizeaketanik asmatuak, alegia. Benetan, luxuzko enpresa batek sortu eta merkaturatu dituenak prezio galaktikoetan. Luxuzkoetan, esango dugu. Edo guk inventatu ditugunak izan zitezkeenak, baina ez direnak existitu inoiz. Adibidez, honen adibide bezala... Edo existitu edo ez dakigu existitzen dela. Edo ez dakigu la, eta ari gara gu ideiak ematen. adibidez, atera zuen Gwyneth Paltrowk, ezak idala norden, baina famosa bat. Niri sonatzen dit izenak... Da, bai, da punto jarri ezak ez du igual argazkia, atera zuen kandela bat, bere vaginaren usainarekin. Eta jendea pagatzen zuen 15.000 euro kandela bat erosteagatik, eta tipa honek dirupila bat irabazi honi esker, ze jartzen du kandelan, a ber? This smells like my vagina. Honek nere aluak bezala usaintzen du. Alua ez, vagina, barkatu. Orduan. A ber, bat, hemen. Hau da reala, baina hau da adibide bat. Fidatzen zara, benetan dela bere usaina, ni de palo. Ama bueno, euro, gauza pila bat. Orduan. Kas, bizikleta elektrikoa, 15.000 euro, baina gutxiago da. Hau da adibide bat, bai. Orduan, askoz gutxiago. Horrelakoak izango dira gure proposamenak. A ber, ba. Vale? Beraz, zu hasiko zara edo nesko naiz? Zu. Vale. Ezken nireak oso xerra dira. Lehenengo adibidea. Asmatu behar duzue, zuk ere ezakizu nire, eta nik ez egin zure aizea. Asmatu behar duzue, benetan launa ekarri ditugu. Vale. Ez da bitabi, osa da. Vale. Txoripana, bai? Barruan kabiarra. Ogia eta txorizoa barruan. Ogitxoan bollo bezala eta barruan zerekin. Txoripana, barruan kabiarrarekin. Gezurra. Existitzen da edo ez da? Nire ustez, existitzen da. Gezurra da. Ez da existitzen, nik inventatu dut, baina izu, nahi duenaren zat. Ez du pegatzen. Ez dago argazkirik epuntoz, ez da existitzen. Okindegi guztietan sartan. Laster okindegi guztietan. Osa, egia esan ez du asko pegatzen. Ez du pegatzen, baina ondo eske txoripanak ere ez da egitzen bat pegatzen. Goxua. Ogi eta txorizo gana ez du pegatuko, aner. Ez da txori banana. Hombre, ogi eta txistorra. Hombre, eta ogi eta platana pegatzen badu. Hori da. Hori da. Eta txorizoak eta txokolateak pegatzen baldin badu. Hombre, lagun batek jaten du. Hombre, super goxua. Taloa. Bueno, aurrera. Daukat, bat, irakurri nuela. Ui. Joder, tia. Asmatzen lehi da irakurri duela, zuen irakurri. Gezurra. Dagoela, tipo bat, saltzen dituela. Saltzen duela bere jatetxean, aragia. Ba, demagun, 700 euro balio dituen txuleta bat. Baina jartzen omen du urrez inguratuta. Pan de oro edo papel de oro. Ez, baina rollo kilate asko duen urrea, urreak ez duela alimentatzen, eta kobratzen dizkizu 2000 euro. Egia da edo ez? Egia, fijo. Hombra, izan, ja, esan duzu. Gezurra. Egia da. Elena! Igual trampa esan egin dute lo de irakurri dute. Egia da. A ber, zer da? Egia da. Bigarna.
Increíble. Egia dai. Egia dai. Ta joaten dira rollo famatuak, o sea, urrea jatera. Na, claro, gero jateko kendu behar diozu urrea, ez? Ez, jaten dute urrea. Bai, eta gero kaka, no, o sea, que asko. Gero, esateko, ba, gero, beraien kaka salduko dute eta urrezkoa. Claro. Zer, ama, 5.000 euro, claro. Claro. Urre asko jatea toksikoa da ekipo, Edurne ezkaratik. Historia que egia da, badago audea dibideak, bai, bai, bai. Vale, apurtutako zapatila zikinak. Saltzen ditu enpresa, luxuzko enpresa batek, apurtutako egia. Zapatila zikinak. Fijo, egia. Por, a ber, egiten zituzten eraztunak eta bridekin, osea, hori fijo. A ber, Edurne, punto nere lehengoa, Balenciagaren bai, zapatila batzuk, zenbat balio dutela esango zenukete? Asko. Ni behin ikusi nuen bolso bat, emakumenezko entzako, zapatillas egindako eta balio zuela, ez dakit 1.000 euro, bolsatxo txiki bat. Honek balio du 1.850 euro zapatapare honek. Pues ala. Pues ala. Pues ba... nik antzekoa dauzkatu jantzita honak. Etxean baditute, horrelakoak egiteko. Nahi badituzue, erosi guri. Bale, gero. Ba omen dago, katxarro bat, bakarrik lo egin nahi ez duen jendearentzat lo egin dezan beste pertsona batekin. Ta dira rollo zu jartzen duzu gauza bat zure ohean, ta da rollo berotzen dizu ohea, ematen dizu rollo konpainia eta gainera urrengo goizean egiten du ohea. Hori ez da. Bukaerako horrek endu joena, bestela zen peluche bat. Hombre, zein goizu oeak, bitxo batek. Robot batek. Ez dut uste, gezurra. Se llama novio, horre. Baina, pelutxak eta existitzen dira, baina oea egitearena hor galdu duzu. Gezurra, ez da? Bai. Bale, nik. Nire uste zinez garria zen, hamster bat entzako, hamster bat, akuri bat entzako, ezakit, armadura bat. Egia. Egia do gezurra. Armadura bat, armadura e armadura. Nire uste zegia da. Bere jabea sadiko, ez? Esako idaz, eh? Egia do gezurra. Eta gezurra. Egia. Nire uste zegia da. Egia, jarri argazkia, bigarrena. Gua! Agizia, jo! Mesedes. Hamster batentzako armadura, akuri batentzako armadura bat. Osa, armadura, armadura, gazteluetako armadura horietakoa. Zenbat uste duzu balio duela? 20.000 euro. 24.300. Bai, zera! Jendeak pagatu du. Mierda hori. Ez, a ber, dago salga. Igual ez du inorko behar. Ez zen, norbaite erosiu fijo, igual, Oiana. Igual zu batean jatera. Oiana, norbaite fijo erosi duela. 24.300 euro. Bueno, dólar bueno, igual. Ni idea, vale. Increíble. Vale, ba omen daude. Biberoi batzuk. Baina rollo berotzen direnak eta daukatena, osea rollo imitatzen dutenak oso ondo bular bat. Vale. Bai. Hori. Pues bai. Egia. Egongo dira. Egia. Kostatu zaienagatik azaltzea gezurra da. Egongo dira. Biberoiak titi form titi. Baina imitatzen duena, Ez da egia. Te imitatzen, no? Egia da. Pues rollo, como berotasun hori, no seke, libratzeko ama titia ematetik umeari. Eta umea jango du biberoia, normala ere lasai, baina bueno. Egongo da. A ver, san, Ez, asmatu dut. Egongo da, ala ere. Egon daitek errak. Asmatu, baina ez du bilatu, baina egongo da, zerbait, claro. De ama etxo pijena. Ba. Bueno, edo lasai bizena duten jendea. Nahi. Azkena, nirea. Urrez egindako txaparro bat, traje baino bat. Traje baino bat urrez egindakoa. Claro, ez du flotatzen urreak, osea, ondoratzen zara. Ez da egia. Ez da egia. Ez da egia. Nola egingo dute urrez? Ba, ez da egia, baina superidea ona da, aberatsak hiltzeko. Ez da egia, baina kriston idea da. Ez da idea. Eta existitzen da, gutxiren txaparro bat ezin dena busti, ze tela dauka ezin dena busti. Hori ba existitzen da, baina urrezkoa ez. Eske, baina jantziak bet ez dira bakarre bainatzeko dira ondartzan txuleatzeko ere bai. Claro. Bueno, vale, eta nire azkena da, pulsera bat, bai? Edo bueno, brazalete bat nahi baduzue, dena zelo bat. Zelo. Baina hori saldu du enpresa batek... Bai, bueno, bai, oza, moda, bai. Ez da egia. Zelo bat. Zelo bat.
Bridak existitzen dira putxera. Bueno, jende asko badago txerua. Ez que... Zinu zuzaldu zelo bat 2000 euro. Zegatik ez. Nire ustez gezurra. A ver... Ui, apunto. Hor pijarri, gero, Balenciaga. Gero pijarri. Da, Balenciagaren... Es que brazalete bat balio dituena. Beti dira Balenciaga. Ematen du gazta bat dagoela ondoan. Eta hori bai ilusua. Arri gazta, hori bai. Bimila euro. Leroy Merlinera eta ez duzula eskuan eraman nahi tartu duzula... Asi zara gauza gehiago eroste eta sartu duzu bitartean hornik hori pues, egin dut. Kampin batean sartzen zarenean, jartzen dizutena. Pues hoxe. Vale, ba, ondaino eta orain etorriko da gure kolaboratzaile Edurne Azkarate. Edurne Azkarateren harrika da. Egunon, Arratsaldeon. Egunon. Egunon, Edurne Azkarate. Ja, zer gara, benetan zabiz. Ah! Hala! Horain bai, ez? Eman B, mesedez. Hori B. Wow, apropiazio ba. Ikusten ez duenak ez zer ulertu. Claro. Ba ikusi, batzuetan... Ba ikusi, hori da. Ah, ez eta txorra. Zemuz zaudete? Ondo? Primeran. Zemuz Elenarekin, Elena mitxika. Oso posi. Oso ondo. Super rondo, super posi. Onena, Elena. Ondo. A ver, albisteak emango ditut, vale? Venga, venga. Albisteak edo ya anekdotak, porque es que albisteak egitea hemen BTN-en imposiblea da. Bueno, hau justo. Bueno, ba, beti bezala peajeak ez dira desagertu, gaizki. Pena hundia da. Letra berriak ditugu, orain benetan zabiz podcasta gara. Eta platoko elementu garestiena dira. Bai. Hori, komentatu beharko deun. Gukenduta. Gukenduta. Oso garestiak gara. Gero... Ez dakidan ez noiz emitituko dena, pues biazte barru. Ultra eskuinak gora egin du Europan. Betirako balio dituzten albisteak. Gero, nire etxe azpiko uso bat geratu zen kalkamonia bat bezala errepidean pegatuta. Ai, tia! Kamioi batek atropillatu zuelako eta... kaio bat etorri zen merendatzera arratsaldeko zeira zirelako. Mesedez detailerik ez. Segi horrera. Eta lortu zuen despegatzea xafla bat zen uso hori. Eta eraman zuen. Eta kaio bat ejan zuen uso bat. Alboko bidegorrian jan zuen. Oinezko, bizikletazko eta autozko kriston jarioa zegoelarik arratsaldeko zeira zirelako. Orduan, kaioek mundua hartuko dute eta gobernatuko gaituzte. Kaioak dira ultraeskuina. Kaioak dira ultraeskuina, oso ondo, eskerrik asko. Niri bai gustatzen zaizkit ostrak, enkanta. Ostras. Bai. Asko jan dituzu? Bueno, albeste. Albeste. Eman izkizuten denak. Nire fruta gogokoena da gerezia, baina praktikoena nire ustez mandarina. Vale. Getu nabilzuekin. Bai. Aize arana da EH-eko guapena, baina Elena Uriz jefena. Vale. Ba... Jefes. Onena, zara, Elena, horregatik ekarri zaitu. No. Bai. De hecho... Zure laguna nizelako. Ba. Baina eske, Edurneren laguna izateko izan behar zara, onena. Hori da, hori da. Bueno, vale. Edurneren laguna, gure laguna. Hain zuzen ere... Horregatik, osea, horren arira ekarri dut nire gaurko kolaborazioa, zuzarelako Elena nire referentea, da maite zaitu. Aixo polito. Ez que haunditan nahi dut zu bezala izan. Es, bueno, egin negar nahi baduzu. Ke mas da? Que no. Piropo bada, hartzen dut piropo bezala. Oparituko dizkizu Elena hori sexu hori marko bat. Hombre, venga. A ver, kontua da... Elena dela munduko pertsona guaiena eta orduan erreferente gisa erabiltzen dut eta nator ikastera eta zuek denek ere bai zeozer ikasi ditzazuen. Bueno, eta ekarri ditut galdera labur batzuk eta zuk ematen diazun informazioa nik aplikatuko dut nire bizitzan betirako. Ez. Ego mango dizut, eta, baina horrek ez dut behar praktikoak izango dela edo erabilgarriak edo zaktzen. Ez bazait erabilgarria ez dut egingo, baina igual de repente... Igual aldatzen. Oso galdua balin bazaude. Igual deitzen oso telefonoz eta hitz egiten dugu. Hori da. Eta kaina bat hartzen dugu. Elena, zu gehiago zara ardo beltza. Bai. Egia da hori. A ber, ardo beltza, bai? Garagardo eta kafe. Bale.
Ba, eski nire laguna. Gure ere. Ura ere asko daten dut, arratsaldetan, bai. Arratsaldetan. Bai, baina hartzen ez dudana da alkohol txuriak, ez dakit. Destilazio gogorrak. Bari, alakoak ez. Bueno, segun. Gintonik. Gintonik, zuekin lasai egoteko ordu bat ez hitz egiten bai. Vale. Baina nire lagun bat zurekin esaten dutenean, Elena, bueno, vamos a tomar un pote, un jentone aquí, hartzen duzu demorari gabe, bukatzeko ja ari dira pentsatzen, ondorengo barbatera joan berrutela. Iztormozkoarekin. Bai, hori da asunta, eta orkoa ez naiz. Orkoa ez. Lasai bai. Gintonik lasai. Gintonik lasai. Vale. Lehenengo galdera. Zerk ematen dizu gaur egun zuri independentzia? Gauza bat, aipatu badezakezu. Alarguna izateak. Wow. Te pasas el juego. Baina egia da. Es que pantalla pasau. Es que egia da. Baina es que nena, polita da, ze hau esaten dugu guk, baina claro, ezin dugu guk hitz egin zutaz, eta kasuk esaten baduzu, baina da, super creíble. Es que egia da. Baina es que egia da. Pues bai. Bai. Irabazi du, tio. A ver, ya, acabo. Urrengo galdera. Es que ya hau ezin da hobetu. Vale, vale. A ver. Baina, es que... Baina, nire zinararekin nos arremana politak izan ditut, eh? Bai, bai, bai. Batek ez du besteak entzen. Batek ez du besteak entzen, eta ez du inoizken duko. Ez du entzen. Baina, ba, zer da, irakasle zinen garaitik ikasi zenuen gauza garrantzitsu bat? Bakoitzaren maila eta ritmo respetatu beharko dela. Ez que berriz. Ez que ui, zakaizkin dudan. Bale, hemen neukan beste galdera bat zela, zer moduz Wes Andersonekin grabatzen, baino ja kontatu duzu. Ja kontatu duzu, fatal. Fatal? Es un impresentable. Ba, bueno, esan du. Pip! Iru izan baitut H, D, P. Bai, bai, bai. Gero, beste galdera bat daukat, zenbat olio dituzu gaur egun? Bost. Olioak, Bai, hori da beste. Goizeko zazpiterietan edo sortziak margutxitan ari naiz pentsuen batean. Bale, beste galdera bat. Zein da, hau da, influentzerrek edo erreferente diren horiek egiten duten gauza bat dela azaldu, zein den zure daily routine edo eguna abiatzeko rituala edo zer egiten duzun jeikitzen zarenean. Zer egiten du Elena Urizek jeiki berritan? Jeikitzen zara? Irratia pizten dut. Zer dutan jeiki? Zazpiterietan, sortia lorden gutxitan edo... Vale. Zarra naiz. Eta vale. Zarrok ez dugu beste ordu lo egin behar. Itxoiten nahi nez ni zartzeako. Hor, ja, una porra. Ba, ni sei ordu inguru lo egiten du. Vale. Eta horren jekitzen esenean lehenengo konexio mundo. Irratia bai. Eta gero gozaria. Gozariari ematen dio garantzi oso handia. Zer gozaltzen duzu? Gozaltzen dut egunero, fruta bat edo pare bat. Vale. Gero ogi erreta, bai. Tomatearekin, eta olio virgen extra. Hori da. Eta gero bika... Nafarroako olioa. Eta baita. Vale. Baita. Bai, bai. Eta gero kafe pare bat. Pare bat, pare bat. Bai, bueno, eske... Dudan, kafetera bada bi kafe egitekoa. Orduan nire dena. Bueno. Zuria eta zenarrarena. Eta hori bai, eserita. Bai. Eta oso geiziki behar banaiz... Joan behar duelako kanpora, pues ikiko nahi zaren di goizago, bai? Patxadas gozaltzeko. Vale. Eta gero, oioak. Eta gero, oioak. Eta gero? Egunaren arabera. Egunaren arabera, baina aztean lau egunetan edo piztinara joan. Gero badaukat beste goza bat eta da, koñata bat, 84 urte dituena, vale. Burua duena como las maracas de machil. Era bat galduta, eta ni naiz duen familia bakarra.
Azentzaia. Bueno, nire semeak eta ni. Zaindua dago, beti emakume batekin badago, hogeita laborduak, baina iagunero joaten naiz berari bizitatxo batekitera. Eta arratsaldean izan da, edo ensaio, edo zinemara joan, edo baratxan egon. Garai honetan adibidez, baratxan badago lana. Claro, claro, bai. Eta jasoko dituzu tomate goxo batzuk, ez? Goxoak. Zarituen naiz, Nafarro mailan. Nire tomateak, nire tomateak. Ah, bai. Andrea bai. Ez que da... De semilla, propia. Oso bat. De semilla propia. Bai. Osa... Vale, Daniel Sarri Ugartek esango luke mezela, ezin zara aguantatu. Zizela, perfecta que eres. Es que... Ezin dut soportatu pertsona honen balio. Es que... urrezkoa da. Ala. Luxua. Es... Beste galdera bat, hau, a ver, eh? A ver. Zein da bizitzaren zentzua? Joder. Que funda. Ez dakit. Egon egoten zaren bitartean eta gero desagertu eta punto. Egon egoten zaren bitartean. Hori da bezala zentzua. Vale, balio du. Tatuaje bada. Ojo. Azken galderak. Zer da? Hiru aldiz, esan du azken galdera. Ez dut esan orain nik azken galdera. Neri dutu zait, barkat. Baliteke bai ez, nik arrazoian mango ez dut. Zer txikitika. Lehenengoa, zer da amama izatearen onena edo interesgarriena? Oso zaila, irutzen zait. Ba, gauza bat. Politena izan zen, nire lehenengo gio bat jaio zenean, konturatzea, semeekin denbora gutxien eukalako estresatu anengolako eta atera ez nuen ternura, ateratzen zizaidala, eta kompromiso gabekoa, baina zan nahi ardura ezen nerea, baina sentitzen nuen ternura, bada oso polita. Osa, benetan gertatzen da hori, biloba eta amonen edo aitonen arteko konexio hori dela beste maitasun... Bai, beste motakoa da, bai. Bat, ez? Arloratzen zaizu. Nik ez daki, ni ama nintzenean, hiru seme, etxetik kanpo lan egiten, eta eskondo nintzen Iruñako batekin, de Pamplona eta la vida, esan nahi du, bere ama eta arrebarekin bizizena dena egiten ziotera. Horra, ni, gara, horretan nekien estres zer zen. Baina bazenekien. Ni gero estres zer zen jakin nuenean, esaten nuen, joder, hori da zu pasatu duzuna. Claro. Bastanteko estresa. Claro, eta orduan zen nolako semeki menga tira, zaber, no? Claro, eta ya bilobekin badaukazu denbora eta beste. Claro. Luxua. Vale. Zergatik zara hain jefa, algia, zein da Elena Uriz izateko osagai sekretu nagusia? Jefa hitza ez dut batera gustako. Vale, pues zergaitik zara onena, Elena. Eres, hori da zure balorapena, punto. Bueno, es que, pues, es que ni hain naiz. Zergatik zara hain makina. Makina? No. A ver, definituko, formatzen naiz, definituko zen maja. Maja. Maja, majísima, es que hori da. Maja. Zein da Elena Uriz izateko osagai nagusia? Sekretua. Pues, ez dakit? Ezin du esan, bestela ez da sekretua. Ez dakit? Vale, inore... Nik uste dut dela platanoa hogiarekin jatea. Ez zara inoiz izango Elena Uriz, Edurne. Osa, eraiki zure personalidadea zurekin. Elena Uriz bakarra dago. Osa, izango gara, ba, hau. Nes bakarra, nik izan nuen ikasle bat. Abokatu badena, Elena Uriz. Hala! Elena Uriz, etorri nahi baduzu, etorri. Vale. Eta azken galdera, zer esango zenioke zure buruari txikitan? Alegia, pues, Elena Uriz, 8 urteko Elena Urizi. Zer esango zenioke? Zerbait, como makina. Ez hori, ez hori. Maja. Laguna. Laguna. Ondo eramaten zara? Laguna. Gustatzen zaizu. Osa, zein da zure haurtzaroko un buen recuerdo? Zer zen guaia? Zu txikia zinenean, zer zen guaia egitea? Ni erregimen badaukat 5 urte nituenean, ni banintzen kaskagorri. Abai! Jaiotzez. Abai! Bai.
Eta ben pasa zela nire, bueno, ni bizi naiz Iruñan, baina kanpo aldean. Orain ja ez, orain ematen du erdian nagoela iria zabaldu delako. Claro. Eta batzuetan pasatzen zen nire txondotik bikote bat. Fabrika bat zuten, akatalana ziren nagoiek. Eta behin, ilea horrela ukitue, ke pelo tan bonito. Eta nik erratu nintzen flipando. Normala. Bueno, pues hori horren ben polita. Beraz, ez tonteria. Osa, horrein digo goratzen zara. Eta ondo, piropo ona. Eta bai. Ondo sartu zitzaizu. Eta igual hortik etortzen zara, hile horri dio dan balorapena. Kariñoa, Iruitzen zait politena. Hile gorriak. Hile gorriak guzti ditu denean, ni, bueno, horrela. Ke pelo más bonito. Pues mira tu. Ba, zure umetako oroitzapenarekin pasatuko gara zure umetako argazkira. Argazkia ikustera. A ber, punto, jarri umetako argazkia. Hala! Ai, ze polita. Zenolako aldaketa. Esan. Nola pasatzen diren urteak, Elena. Esan nabaritzen kaskagorria zeinenik. Claro, zuri beltzean da. Bueno, baina begira orain dudan ilea. Horti da torre, eta urpegi bera daukazu. Sudurra berdin berdina. Hombre, sudurra, aitaren... Bai, bai, bai. Eta hor, antzematen zaizu. Zimur bat uste dut atera zaidala. Bai, baten bat, bai. Baten bat, bat, pi igual, baina gehiago. Bi igual. Oso ondo, eta honekin autobus hartu behar duzu. Eskerrik asko, Elena. Elena autobus ez doa Iruñara. Presa apurra daukagu orduan, jazta, amaitu da programa. Ikusi argia.eusen nahi duzuen plataformetan, urrengo baten egongo gara. Elena ez, sentitzen dugu, gu bai. Bi aste barru egongo gara? Bai, azkena. Bai, azkena, ja, uda aurreko azkena. Hortaz, gero jarraituko dugu. Muxo hundi badeno, eskerrik asko etortzeagatik, Elena. Zuei deitzegatik. Maja. Maja. Guapa. Guapa. Gezurtia. Ai, ama, laurrengo arte. Agurten.